Guztiak egindako lana amaiera ederra benetan. Gure desiorik onenak hasiko duzuen etapa herria. Orain bai, hauekin iritsi gara bukaerara. Baina bukatu baino lehen zegarren mailako tutorek zerbait dute beraien ikasleentzako. Izaro, Garazi, Jon, Zapia, Nora, Imanol, Mali, Maya, Danish, Nicole, Enzo, Oyer, Gabriela, Fabián. Mayalen, Teyu, Maret, Oliver, Irati, Laura, Jochen, Odey, Candela, Yacia, Natalia, Juan, Iñare, Ezagalde. Xavier, esta buena que somos Anual, Paula, Nico, Aitor, Anet, Mare, Joel, Alaiz, Salka, Carla, Jopi, June,
eta Ainara. Gurekin egongo zara betirako. 2 urte polit izan ditugu zurekin, baina aurtengo kurtsoa bereziki ona izan da. Zurekin irabazi dugun konfiantza lagundu digu bide askotan. Zu hemen egongo zara zain. Baina zure begira gure bihotza aurkituko dute beti. Beti izango zara gure irakasle gustukoena. Beti egongo zarelako gurekin. Eta gure erantzunpin izango zara betirako. Gure arazo guztiak konpontzen dituzu zure irribarrearekin. Eskerrik asko eta asko maite zaitugu! Nire izan zera irakasle ona eta asko lagundu zure. Beti egongo zara gure bihotzean eta egin ez esklastiko zure barean. Gure zeretzat opari bat zelako. Eta, bueno, bakoitzaren kamera gure regaloken, gero daku klasian bat. Azkenengo eguna, naiz eta ez duguna, eta hura dagoena, beti izango zara gure laguna, ez ditugu aztik